Gero, berri zen bertan, egon zen, ba, industriak aukieban goraldi itzela, ez da? Bai. Jente asko etorten hasi zen, bai alboko herrietatik eta kanpotik bere bai, ez da? Kanpotik jente asko, bai, kanpotik jente asko etorri zen, da, klaro, etorri zen jente, ba, oporretan da jute zin, da, gero, bueltan ikarte bezan, ba, familia guztiek. Familia guek jente asko. Bai, bai. Da, bai, ja, zizin etxik da hilen hemen, da, ba, pixkate hori. Zaintzun dedekot, enpresetatik bere joaten zirela jente bile, ez da? Bai, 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 juetezin bile, bai. Hemendik berreztik ez da, ba, baina ermutik eta bai juetezin, eibartik eta juetezin kanpora. Palentziara eta Burgosera eta jente ikarten. Bai. Gaztia ikarte bezan. Bai, zebatez bere hasikeran mutilek etorten ziren edo gizonak bai, etorten ziren bai, eurek bai, bakarrik, ez da? Bai, bai, eurek bakarrik, bai. Da, gero, ba, hemen topete benien zeho zer etxi edo, ba, ikarte bezan, familizia, ona. Eta hasik eran zelan hasten ziren, ze horretaringo asko apopilu egoten ziren bai, etxeetan, ez bai, da? Bai, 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 apopilu etxe eta egote ziren, ba, por ejemplo, Burgo eskue, ba, egote ziren gazte mordo bat, da, klaro, etxe bako txin egote ziren, iru edo lau, apopilu. Bai. Matrimonio etorte zan handik eta etxe alkileta ben hemen edo erosi, da, ba, apopilu egote ziren. Bai. Etxe bako txin bi iru, lau iguel, abitazio bi edo. Bai. Eta gero patroneak edo emote utzen egunero bai, jatekoa eta armozu eta bar, ezta? Bai, bai, armozu eta baskari da faize emote utzen, bai. Bai.